Arrese-Beitiaren kantu herrikoien multzotik ateratakoa da, ondoren entzungo dugun olerkia. Olerkiaren izenburua hauxe da. Lauburuagaz, laurak bat. Arrese-Beitiaren kantu herrikoiak, 21 guztira, olerkariak aberriari zion maitasunak sugartutako bihotzaren taupadak direla dio Arturo Campionek. Entzun ezazue arretaz olerkia, ea zuei ere gauza bera iruditzen zaizuen. Esan diezadala eguzki horrek, esango ezpainen ondonik, ohore handian lau ama aizpa, beti euskaldun izanik, ea ibili diren sekula lotsaz begia baturik, eta alargun triste batzuen gisan, buruak beltzez jantzirik. Gaur arte Joan Basaie ere asko gizaldi luzeak, milaka aldiz uda eder eta negu ekaitzez beteak, badaki ere eguzki horrek, hauek gertakari guztiak, esan diezagula gaur noiz izan diren honelako hain tristeak. Baina badakit gaur besterik ez duela ikusi, ez direlako lau ama izpok sekula honela bizi. Ez direlako jaio ezkero inoiz aurkituan gaizki, ez duelako erbestekorik hemen ezagutu nagusi. Nork esango du lehenak direla Gipuzkoa eta Bizkaia? Nork esango du lehengoak, eurak, Nafarroa eta Araba? Nork baina ez daki Euskara amaren alabederrak direla eta euren ohorea iluntzeko baliatu dela indarra? Ez dago bada beste biderik ezpada euren bandera. Ez dago beste salbagarririk utxik lauburu ederra. Baldin badugu hause jasotzen, neure anaiak batera, oraindik lehenago legez, doatzu izango gara. Bandera hause dakusat azkenez, gure arbola gainean. Arren, euskaldun den denok batu gaitezen gaurronean. Eta kantatu denok batera, geure berbeta ederrean, entzun diezaguten ikaratuaz mundu guztian denean. Gora Bizkaia, gora Gipuzkoa, Nafarroa eta Araba. Lauro geneuzkan eskubideen besteen eske ezkara. Eta azkenez gora lauburu, Euskal Herriko bandera, berarekin geure foru maiteak piztuko ditugu atzera.